Telelana edo urrutiko lanak horrela hitz gutxitan esan da, esan nahi du etxetik edo behintzat lanpostu lantokitik kanpo egin daitekena eta informazioaren teknologia erabiliz. Momentu honetan langabezia altua daukagunez, ba, agian telelana izan daiteke lana bilatzeko modu SRS bat, baina bai irtenbide bat. Azken finean, enpresa baten lan egiteko ba, agian orain ez da momenturik onena, eta ostera saiatu zaitezke etxetik freelance moduan ezagutzen dituzun lan esparruetan ba, saiatzen edo gutxienez kontaktuak egiten, eta etorkizunerako ba, bide apropos bat izan daiteke. Telelanak hiru ezaugarri nagusi ditu. Alde batetik, langilea ez da lan eremu edo lantoki konkretu bati lotuta egon behar derrigorrez. Bigarren ezaugarri eta baldintza handiena da informazioaren teknologiak edo teknologiaz baliatuta lan egin behar duela, eta hoietatik hirugarrena sortzen da. Hirugarren baldintza edo telelanaren hirugarren ezaugarria da lan metodologia eta lan egiteko modua ere aldatu egiten dela. Etxetik lan egiteko gomendioak asko dira. Esan nahi dugu, ba, enpresa baten lanean hasten zarenean, ba, hortik gutxira ja hartzen duzu dinamika, ezagutzen duzu enpresa, badakizu nola egin behar den lan, eta ostera etxetik egiten duzunean lan, ba, hasi baino lehen gauza batzuk aurretik ezarri behar dituzu, bestela zailagoa suertatzen dalako. Ba, ordutegi bat finkatu behar duzu, altxatu behar zara hobetik lanera joango bazina moduan, pijama kendu, jantzi, dotoretu pizkatzen, naizek eta etxean egon, ba, agian Skype bitartez edo mugikorren bitartez ba, deien bat euki dezakezu, eta etxean jakinarazi, etxean egingo duzula lan, familiari, dinot, ze azkenean beraientzat ere aldaketa bat izango da. Etxean egongo zara egun osoa, ez zara kanpoan egongo, orduan horrek ere familiako dinamika nolabait ere aldatzen du. Kontutan izan behar dugu ere edozein langilek ezin duela telelanaren bidez lan egin. Izaera berezi bat izatea, tematia izatea, epeak bere kabuz kontrolatzeko gai izatea, eta beste aldetik teknikoki ere gai izan behar da bai bere etxean edo lantoki moduan aukeratuko duen toki horretan baldintza tekniko gutxieneko batzuk izatera, eta bai hoien kontrola izatera, bai softwarea eta hardwarea moldatzen jakitea, eta beti programa berriak eta gailu berriak eguneratuta izatea eta barrekoak. Telelanaren desabantaiak ere badaudela esan behar dugu, ez dira dana abantaiak. Azken finean etxean lan egiten duzunean ere kontutan hartu behar da, ba, laneko lan giro hori galtzen dela, nolabait zure lankideekiko harreman hori ere galtzen duzula, eta askotan nahazten dituzu ere ba, bizitza pertsonala eta bizitza profesionala, azken finean etxean zaudenez ba, ezberdintzea kostatzen da. Telelanak baditu nahiko abantaila, bai langilearentzat, bai gizartearentzat eta bai enpresarentzat. Langilearentzat horrela nagusiak izan daitezkenak dira malgutasun handiagoa daukala lan egiteko eta bere ordutegiak eta lan karga kantolatzeko momentuan bidaiak aurrezten dituela, ekiditzen dituela. Joan etorriko une horiek ez dira beste gauza batzuetan inbertitu daitezke, une eta denbora horiek, eta familia eta lana kontziliatzeko orduan aukera askoz gehiago daude. Desabantaiak enpresarentzat izan daitezke, langileen arteko mailak ezberdintzea zailagoa dela. Azken finean lankidea
ez dagoenean enpresan bertan, baizik eta etxean, ba, ezberdintasun horiek markatzea askotan ez da izaten hain erraza. Gizartearentzat telelanak bi abantail nagusi ekar ditzake. Alde batetik, demografiaren aldaketak direla eta politiken aldaketak emateko, ba, baldintza edo gaitasun handiagoak izango ditu gizarteak horretara moldatzeko. Eta beste aldetik, kutsadura gutxiago sortzen dala ingurumenan. Adibidez, telelana estatu batuetan hasi zen martxan jartzen 60garreneko hamarkadan, petrolio krisia salata eta erregaia garestitu egin zalako, eta konturatu egin ziren martxan jarri zutenean, kutsadura jeisten zalan nahiko indize nahiko nabarmenean, telelanak finkatuta zegoen esparruetan edo eremu geografikoetan. Orokorrean komentatu ditzakegun datu interesgarrienak da, ba, langilearen motivazioa asko hasten dela. Orduan enpresarentzat hori oso interesgarria da, langilea motivatuta badago, pozik badago, baskoz eraginkorragoa da eta bere produktibitatea asko handitzen da. Orduan alde horretatik egin izan diren frogak oso emaitza onak atera dituzte.